Kaixo eta ongi etorri Jakindunera. Gaur kimika organikoko beste ariketa bat ikusiko dugu. Kasu honetan, molekulak izendatuta dauzkagu eta marraztu behar ditugu. Lehenengo eta behin, metil etanoato daukagu. Ato atxizkia daukagunez, ester batekin lantzen ari garela dakigu. Orduan, dakigu gure erradikala metil bat dela, hau da, karbono bat daukala, eta gure kate nagusia etano bat dela, hau da, bi karbono eta lotura guztiak sinpleak. Orduan, lehenengo eta behin kate nagusia marrazten dugu, bi karbono, eta hau izango da talde funtzionalari lotuta dagoen karbonoa. Orduan hau horrela dago, eta erradikala, metila dela. Orain, hidrogenoak ipintzen ditugu, eta hau izango da gure molekula. Hurrengo kasu honetan daukagu penta bat lau dien hiru ona. Gure talde funtzionala zetona bat da, zeren eta ona atxizkia daukagu, eta gure kate nagusia bost karbono ditu. Dakigu ere bi lotura bikoitz daukala eta gero talde funtzionala. Orduan lehenengo eta behin bost karbono ipintzen ditugu. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Eta ni aukeratuko dut karbono hau lehenengo karbono bezala. Orduan arantxa zenbatzen dugu. Orduan, lehenengo karbonoan lotura bikoitz bat. Laugarrenean bat, bi, hiru, lau, beste lotura bikoitz bat. Eta hirugarren karbonoan, formil taldea. Bat, bi, hiru, hemen zetona gogoratzen baduzue, bakarrik lotura bikoitza oxigenoarekin zen. Eta orain hidrogenoz betetzen dut. Hemen bi, hemen bakarrik bat, hemen ez, zeren eta ja lau lotura ditu, hemen bakarrik bat, eta hemen bi. Eta horrela izango da gure molekula. Gero daukagu azido but bi hiru dienoiko. Azido denez, azido karboxiliko bat daukagula dakigu, eta gure azido karboxilikoa lau karbono izango ditu. Orduan lehenengo eta behin lau karbonoak ipintzen ditugu. Eta nire lehenengo karbonoa hau dela aukeratuko dut. Orduan hemen ipiniko dut nire talde funtzionala. Eta orain dakigu bigarren eta hirugarren karbonoan lotura bikoitz bat daukagula. Orduan bigarren karbonoan lotura bikoitza eta hirugarren karbonoan lotura bikoitza ere. Orain hidrogenoz betetzen dugu, hau lotura laurak ja ditu, eta hemen bi hidrogenoz. Eta horrela geratuko zen molekula. Eta azkenik daukagu N-etil N-propil butanamida. Gure talde nagusia amida bat da, eta amida honetan nitrogenoa bi ordezkatzaile ditu. Orduan, lehenengo eta behin, gure kate nagusia ipiniko dugu, hau da, lau karbono dituela, zeren eta but aurrizkia lau karbono adierazten ditu. Eta lehenengo karbonoan ipiniko dugu, gure talde funtzionala, hau da, horrela. Hau hidrogenoz bete ahal dugu. Eta orain nitrogenoaren ordezkatzaileak ipintzen ditugu. Bat etil da. Eta bestea propil. Orduan, bat, bi, eta hiru karbono dituela. Horrela geratuko zen molekula. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu Jakindun.